Kuadro honek mundu zaharretik berrirako jauzia azaltzen du. Eta baserritarren eta kaletarren arteko kontrasteak areagotu egiten du hiriko neskatilen erotismoa. Zehaztu zidan bakedanok. Bastidaren etxeko murala, egiatan, entzegu bat baino etzen. Aurelio Artetak ez zuen menderatzen behar bezala muralaren teknika eta arkitektuak bere etxeko egongela utzi zion probak egin zitzan. Benetako lana geroxiago etorriko zen. Ricardo Bastidak berak diseinatu zuen Madrileko Banco de Bilbaon izan behar zuen egoitza. Haren ordura arteko lanik behinena izango zen Alkala kalean bertan jasoko zuten eraikina. Bankuaren eta oroar Bilboko hiriaren simbolo izan behar zen egoitza. Indarraren eta modernitatearen ikurra. Lan hark finkatuko zituen hala Bastidaren nola Artetaren ibilbideak eta ezagun egingo zituen Euskal Herritik landa. Bastidak Aurelio Arteta nahi zuen bankuko joleko pinturak margotzeko. Txikitatik ezagutzen zuten elkar eta bien bizitzak paretzu joan ziren. Bata arkitekturaren bidetik eta bestea pinturatik. Artetak Bilboren alegoria bat pintatuko zuen bankuko sarrerako gela biribilean. Portuko langileak, labe garaietakoak, baserritarrak, arrain saltzaileak eta beste. Egin behar eskerga zen ura. 10 mural baino gehiago eta gainera azalera irregular batean.